Egia esan nahiko lasai. Egon naiz saioak entzuten eta bai, azken hilabeteak eta asteak ere nahiko lasai daramazkit, baina bertsolariak gai batzuen aurrean ikusi eta batzutan bildurtu naiz pixka bat. Urduritasuna, beldurra, baina lasaitasuna eta serenidadea ere bai. Eta egia da saio hasi aurretik urduri denok egoten gerala eta, bueno, segurazko importantzia handiegi ematen diogula txapelketan gertatzen den horri. Baina nire sensazio nagusia izan da lasaitasuna, poza ere bai, kantatzeko gogo. Eta ba, orain daukadan sensazioa bertigo puntu bat bai, baina urduritasun kontrolatu bat gehiago. Omen dela 8 urteko azan, montaina rusa hura, hoxe, ontxe logureik ez, ontxe gozea, ontxe gozeik ez, ontxe danaikiko goa, ontxe... Bori, alperkeri eta ansiedadean astutako olako gora bera asko. Nahiko eroso, ez den jaialdi bat izango noski, baina ez nuke esango ez panikorik, ez patxada gehiagizkorik ere, beharrezko tensioarekin segurenik ere, baina gehiagin ozitu gabe. Eta nire buru asko lasaitu nuen Iruñarako. Behar bada, inork espero etzulako, ba, ezer egin ezakenik eta niko aprobetxatu nuen, ba, bueno, lasaiago juteko eta beste saio modu bat egiteko, eta kasu honetan ba, frutu hona eman dit, baina bi arpegi eukitu. Zeren final batean tensio askoz gehiago egin honitzen eta urrungoan lasaiago. Ez du xamar eta gora beratxu. Orduan, gorak ederrak izan dira, berak irrista batzuk izan dira, bien bitartekoa, bueno, sensazioz, denetik. Ba, esango nuke, bastida kezka, duena eloitzune indarra, eta bek ilusioa. Izan dut gau bat edo beste esnatu nauena ustez ez neukan kezka horrek. Eta behar bat, derrepente nire burua bakarkako bat fabrikatzen hasi hola esnatu eta ordu txiki horietan. Baina azken astetan ez nau ez dit minutu bateko lorik handi. Gaur beratan goizeko nahiko harin hartu dut lo, maiketan edo, eta gero ordu biterretan esnatu. Eta zeirak arte horre bilen naiz, azkenean ja tontokeri piloa pentsatzen, 8 agur, bakarkako doinua bueltaka, eta beste mila kontu. Txapelketak gain gainean daukanean, ba, lotak orduan eta ba, nabaitzen da, beti hor da bilkigula. Ni bereziki urduri ez dut pasa horten txapelketa, ordu nahiko bizitza normala indet, baina momentu zehatzetan bai, izaten da. Hoi almohadai kontu batzuk eta buelta edo goizian goiz esnatu eta bueno, bai, beti. Nik txapelketa garaian, normalean bezperan ongi egiten dut lo eta biharamunean gaizki. Nik lua ez dut galtzen, zorionez, hainbeste neurtze dugu txapelketaren importantzia. Baina bai, nekosua izaten da udazkena, presilua, buruan bueltak ibiltzea, eta gero bueno, hainbeste kontu zurrumurruz, sare sozial honek hau esan dula, besteak ez esan dula. Normalean egunean zehar denbora okiet, hortaz pentsatzeko, eta ja lotakarako ordua iritsi denerako lasai egonez. Hoian bueltak asko, baina errimakin ez, eh? Ezinio honakin, baina ez burue lanen nahi delako. Txapelketan ere lo lasai egin behar da, alba da. Gero gehiago gutxiago egingo duzu, baina egiten duzuna lasai egin behar duzu. Egia da, ba, askotan ba, biltzen gerala eta etxera behan duxe marjuten gerala, astez biltzen geranean, azken finean bersotarako denbora behar du, eta gero bersotan egindako hori buruz hitz egiteko, eta kontuk esateko, eta bokalio bajateko denbora behar da, eta orduan lo gutxiago behar da horregatik. Raroa egia esan beti besten begitara izaten da norbait, eta norberak beti pentsatzen norbera dela normala, eta besteak arraroak, baina badakit ni gire pixka arrarotzen naizela eta batez ere pixka mututzen naizela eta isiltzen eta bueno, hau pasatzen denean pixka berriz askatuko ditut korapiloak eta igual orduan eskatuko didate ba, pixka isilago jatorragoa naizela eta itzultzeko hortara. Batzuk bentaja bat daukagu urte osoan egoten garen ez arraro txapelketan ez zaigula inbeste nabaritzen. Txapelketa garaia nahiko monotematiko ibiltzea denak eta nahiko aspergarri gure inguruan dabiltzan entzat, ze beste kontu handirik ez dugu izaten. Eta nahiz da saiatu eusten, ba ez da erraxi izaten. Nik uste dut hori egoera nahiko muturreko batera iristen den persona batek ba, beti egiten duela bere inguruan, ez da? Ba, ez dakit, oposaketak prestatu behar dituenaren bikoteak zer esango du, edo ebakuntza baten zaidagoenaren bikoteak, edo lagunek, edo... Ez dakit, nik uste dut
neur batean normala dela. Ez du esan horret, ez du esan horretik justua denik, ba behiek ez dute errurik, baina bueno, gero saiatuko era konpentsatzen aldugu moduan. Ni saiatu naiz ondokoak altzan ondona zaintzen, ondokoek ere oso ondo zaindu nauteni, eta ez daukat esan dakoen damurik. Egia esan, neko, normalean neko pertsona lasaia izaten naiz txapelketetan, momentu eritxe arte naiz asko urduritzen. Kosta itezak gainera gatazketan sartzen eta naiz oso hola humore txartuta ibilizalea, neko positiboan ez, alde hortatik. Beraz, ez daukat barkamen eskatu garrek. Uste dut eraiten dola eta askotan gure inguruko jende gordaintzen ditula gure miserioi danak. Baina, bueno, joku honen parte dela pentsatzen dut, eta eake ulertzen duela. Bai, bueno, geok uste gutxina konturatzen gala, ingurukoa konturatzen dira gehien, ez? Ba, askotan ez dute, ja, izea txapelketan, ez? Ba, askotan ba, konversazio baten erdin ba, burua jun eta isilik zaude, edo pentsatzen izea, edo zein lekutan, beti alertago zaude gauzekin, eta zure mundura gore bai. Zorionez, nire txeko egia bak, eta nirekin batera doan kontua dela, ez da? Ze, urtean zeharrerenik, bertozai badaukadan egunean, ja, ez dut dukitzen oso aldarte, eta abegikorra edo, bueno, arraro samarra goten naiz, eh? Orduan, bueno, bakit eta txapeketan, ba, bereziki. Alere, ba, bueno, zer esan, ba, mozu bat etxekoi eta parka esketxo bat pazientzi falta eta arrazoirik bako ahotza altzatzeren batengatik. Ni niretzat euskaldun izatearen harrotasuna gehien senditzen dudan eguna. Zer, toa indela lau urte galdetu zian duela eta mugarri, esan alda. Oangon igual muga, esan barko dut. Gogoa daukat, aurten Unai ere gurekin egongo da, eta asko posten hau, ba, ja, egin egun ibilbide guztiagatik, beraz, ederra, espero dut. Ba, niretzako berria, ez izango nitzake, eta aldi berian, ba, final konsagratua, ni bakarrik izango naiz aldak eta aurreko finaletik, ez, eta orduan, niretzako berrian arren, ba, final, ez hain berri bat izango da aurtengoa. Haundia, etortzen zait, ez, bai, maila guztietan, ez? Ba, berxokeraz, espazioz, jendetzaz, egunak lortu duen esangura aldetik, bueno, egun haundie izango da, eta espero saio haundie izatea. Finala da erronka bat, eta finala da ospakizun bat. Indarra, emozioa, jaia, eta plaza parta. Nik uste bek egoera animiko bat ere badela. Nik uste dut gozatzera noski denak doazela eta horrez dagoela gezurrik. Eta irabaztera neurri batean ere bai, besterik da bakoitzak irabazte hitzari ematen dio zentzua, eta nik uste bakoitzak bere erronka personala jartzen duela, lehiari begira edo lehiari gutxiago begiratuta. Egiazki gure burua babesteko egiten dugu. Gozatzeko bersotan egin behar da. Bertxotan egiteko gozatu egin behar da. Ordan, ez pasoaz hortara, ni espaniz hortara joango, nintzateke joango seguru nik ere. Ordan, bai, gure kasuan, egia da bai. Hombre, gozatzea jutia da jarrera, ez? Baina ez da erresa, han gozatzea. Gozatzen da, ondo atatzea zaizu. Guk esaten duen bezala laneako buzua jantzi eta lanea joan behar da finalea, ez? Eta bai, pixka bat gure burua babesteko esaten duen gauza bat da, baina bueno, nik uste den lortu ere egin leikela. Eta bueno, eta finala hain luzia izaki momentuk edukiko ditu, ba, gozatzeko, danok seguru asko, eta entzuleak ere, ba, espero dut gozatu alizatia momentu askotan. Gero egia da, estuasun hortan eta konzentrazio maila hain handi hortan eta presio absoluto hortan badaula gozamen bat, ez? Han egotearena, jendetza horrena, ba, zure aleginarena, jendeak ematen dizun eskerronarena, orduan, bueno, gordintasun, gogortasun guzti horren barruan, badao placer zati bat, ez? Bueno, nik bersolari bezala gozatzeko modu bakarra ezagutzen dut, eta hori da irabaztea. Irabazi ez zerbait konkretua irabazi, ez txapel bat edo postu bat irabazi. Irabazi hori zure ahots hori, irabazi bertxeskolan landu dezun hori erakustea, niretzako hori da irabaztea, egin dezakezun saiorik onena egitea. Nik uste aldan saiorik onena egitea eta nagoatzela, edo lan ez egun osoko ez balin bada ere, behintzat bertso aldi edo lan on bat ustea danoi guztako litzea egukela. Ziron ez batzuk horrekin bakarrik ez dira konformatuko, eta gure aldala ez, baina iruditzen zat egitik gehiago daukela bertsolari ahotik irteten danen, jenden aldetik irteten danen baina.
Bueno, bietatik egoten da. Irabaztera joatea ere, ez da modurik egokiena bertutan ondo egiteko. Eta beste din horbere burua pizkat babestu beharra dago, baina bueno, tirita zauria baino lehenago ipintzea ere izaten da, pur bat.